Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Bueno, pantailan ikus dezakezun bezala, gaurkoan do it yourself kultura edo, egizu zeuk horren inguruko proiektuen inguruko gomendioak edo emango ditugu, bale? Gaur egun jende askok nahiago dutana erosi eta nolabait dana eginda egotea, baina horrek azkenean daukana da, erosten duen produktu bat daukagun produktua da, eta ez dugu aldatzen, bale? Eta kulturanek do it yourself azkenean ematen dugun aukera da, bakoitzak bere gustura moldatu dezake produktu zahar bat edo erabilitako produktu bat, bigarren eskuko produktu bat, bale? Bizitza berri bat eman produktu horri, eta batez ere gure gustuetara eta gure etxera edo gure ingurura guk nahi dugun moduan moldatuta, bale? Bueno, beti bezala zalantzaren bat edo bali maukazue, komentaren atala daukazue zuen zalantzaiek planteatzeko, noiz behin begiratzen jango naiz eta zalantzaiek argitzen saiatuko naiz, aldudan moduan. Bueno, DIY mugimendua edo egizuzek, bale, zalantzari gabe, ez da berria, baina gero eta jarraitza gehiago ari dira irabazten. Batez ere, gauzak bere kaxa egin eta sormena ustiatu nahi dutenen artean. Gure txoko bat eraldatu, eskulanak egin, edo kaltetu zen zerbait konpondu nahi badugu ere, internet bidez, balia bidez beteta dago lanari ekiteko. Adibidez, norbaitek etxeko mueble zahar bat bota nahi baldin badu, DIY-eko kulturanek eskaintzen duguna da, mueble hori hartu, zati batzuk mantendu, gehatzen garen zati horrekin horrekin lan egin, moldatu, margotuz edo gauza batzuk gehitu eta besatzuk kenduz, hor aukera asko daude, bakoitzak bere beharrak dauzke eta horren arabera eta gustuen arabera norabait produktu finala asko aldatu daiteke. Zer esan nahi du DIY-k? DIY 3 letroiek, do it yourselfen inglesezko siglak dira, edo egizuzek euskara itzultzen baldin modugu testu hori, Orduan egizuzeuk esan nahi du, norberak egin dezala, Profesional bat kontratu beharrik gabe, objektuak sortu, konpondu, edo aldatzeko praktika da termin hori. Eskulan eta dekoraziotik hasi eta elektronika edo musika proiektutara nio, DIY-ak 11 arlo hartzen ditu. Azkenean, egia da, hauetako proiektu batzuk egiteko, tresna herramienta desente behar ditugula, jende askok agian etxean badauzka tresna horiek, baina beste proiektu batzuk ez dute beste tresnen erabilpena eskatzen, ez dute tresna berezirik behar proiektu horiek garatzeko, margoa edo horrelako gazetaz aparte, baina hori, ia dozein proiektutan egurra behar bali du, agurra behar dugu, baina gauza da, egur hori gero tratatzeko tresna bereziren bat behar dugu, zerra mekanikoa behar dugu, edo ze tresna behar dugu proiektu hori aurrera eramateko, DIY-aren abaintetako da kontsumo kontzientea, azkenean material bat berrerabiltzen edo birziklatzen dugun bakoitzean, hondakinak murrizten eta bizimodu ere iraunkorragoa sustatzen ari gara, azkenean horrelako proiektuak pixka sustatzen dena da, produktu zarrei, objektu zarrei bigarrengo bizitza bat ematea esan dezagun, lan bat egiteko agian ez dute balio, baina beste lan bat egiteko adibidez agian erabili izakegu, dekorazio moduan edo bakoitzak bilatzen dien erabilpenaren arabera, adibidez landareak landatzeko derrigorrezkoa da
mazeta tipiko bat, ez dauka zergatik, bale? Zapatilla batean landatu dezakegu landare bat, edo beste edozein objektuetan, bale? Hau da, landatzeko proposamen hori betetzen duen edozein objektu izan daiteke landare bat landatzeko proposa den objektu bat, bale? Orduan azkenean, objektuak berrerabiltzea bilatzen dute horrelako proiektu hauek, bale? Bestaldetik, pixkat kostea murriztea. Hau da, badaukagun objektu bat berrerabiltzen edo norbaitek lagun bate edo bizi lagun batek bota behar duen objektu bat berrerabiltzen, nolabait kostu aldetik aurrezketa bat ekartzen du, bale? Norberaren konturako proiektuak egitean, eskulenari eta kasu batzuetan materialei lotutako kostuak murriztu egiten dira, bale? Material berriak erosterako momentuan material gutxiago erosiko ditugu, beraz, hor kostuak aurrezten ditugu eta bestalde lanak guk egiten baldin badugu eta ez beste norbaitek ez diogu inori ordaindu behar lan hori egiteko, alde hortatik ere kostuak murriztu egingo dira, bale? Baina, bueno, azkenean proiektuaren arabera kostuaren murrizte hori handia izan daiteke edo ez zain bestekoa, bale? Proiektuaren araberako izango da hori. Bale, beste aldetik, lehen eritzen du berrerabilpena, bale? Birtziklapena ere sustatu egingo dugu horrelako proiektuekin. Bale? Bestela, zaborretara joango lirateken materialak edo objektuak berrerabiltzean hondakinak murrizten laguntzen dugu eta planeta garbiago bat lortzen laguntzen dugu. Azkenean gaur egun adibidez telefonoekin zer gertatzen da, gaur egun telefonoak 2, 3, 4 urte asko jota erabiltzeko diseinatzen dira eta badakigu epe hori pasata bateriak ez du behar bezala funtzionatzen, praktikotasun handia galtzen du eta azkenean batzuk esango dute, bai, baina bateria telefonotei aldatzeko aukera ematen dugu, bai. Baina telefonoak duen balioa eta bateriak duen balioa alderatuta merezi du, 1.000 euroko telefono bat erosi baldin badugu, gian bai, bale? Baina 150 euro, 200 euroko telefono bat baldin baukagu, nire ustez ez du merezi, ze teknologia aldetik telefono hori gutxienez 4 urteko teknologia da, segurasko 6, 7 edo 8 urteko teknologia ere izango da, eta azkenean diru gehiago gastatzea teknologia zahar horretan, segurasko ez du merezi. Zergatik, gauza askotan, egedez, kobertura, 5G kobertura erabiltzeko telefono berriak barritegu, telefono zaharretan teknologia hori normalean ez daukagu. Wi-Fi teknologia berriak ere gauza berdinak gertatzen da. Azkenean horrek ze suposatzen du internet erabiltzeko momentuan abiadura handiagoa edo motelagoa izango dugula. Eta horrela teknologia askorekin. Beraz, horregatik esaten dut, kasu askotan, telefonon kasuan, ez duela merezi diru gehiago gastatzea produkturik konpontzen, ze azkenean teknologia aldetik oso atzeratuta geratzen da. Baina, DIY-eko proiektu hauetan, telefono tablet zarroiek erabilitzazkegu beste gauza batzuetarako. Eta ez telefono gisa, edo eguneroko telefono bezala, bale? Bigarren bizitza eman diezaiokegu objektu hauei, bale? Beste erabilpen bat eman da. Bale? Eta horrela, objektu askorekin. Hemen argazkin ikus dezakezue, lata batzuk erabiltzen direla, gero bertan landareak landatzeko, edo kandela batzuk bertan jartzeko, garai batean nik goratzen dut freskarriko latak, goikaldeko tapa mozten genuen, taparik kendu, eta boligrafoak, arkatza, grapadora, borragoma, edo zer gauza nolabait bertan usteko erabiltzen genuen. Baina, pote hori ere erabili dezakegu
argazkiko adibideen bezala, landareak landatzeko edo beste edozein gauzaterako, bale? Hor bakoitzak buruaren eman behar dio ideia berriak sortzeko edo bigarren bizi bat emateko objektuei, bale? Bakoitzaren beharren arabera, azkenean beharrean sortzen dira kasu askotan ideia berriak. Vale? Eta horrekin lotuta sormenaren garapena, vale? DIY-ak aukera ematen digu gure ukitu pertsonala proiektuei gehitzeko eta hori produktu bakar eta originaletan gertatzen da. Vale, hori komentatzen bezala, bakoitzan beharren arabera, vale, horrek ideia berriak sortu arazten digu eta DIY-ko nolabait proiektu hauekin bilatzen dena da produktu bat zaborrera bota ordez, vale, produktu hori edo objektu hori proiektu baten bihurtzea eta proiektu horren bitartez bigarren bizitza bat objektu horrei ematea, vale? Zein formaten zerabilpenarekin, hor bakoitzaren beharren arabera, bakoitzak dauzkan ideien arabera, vale? Eta ideia horiek gureak izan daitezke uneko unean edo beste batzuen ideiak ikusita gure inspirazioa nolabait topatu, vale? Eta horrekin gure ideia propioak sortu, vale? Zati batean bada ere. Orduan, kasu honetan, inspirazio bilatzeko interneten toki edo webgune asko dauzkagu, vale? Asko. Kasu honetan adibidez, Pinterest, sare sozial bat dela esan dezakegu, eta sare sozial honetan izaten duguna izaten dira bideoak eta argazkiak, vale? Batez ere argazkiak eta bideoak izaten erenean, normalean bideoiek beste plataformatan egoten dira, vale? Baina bertan nolabait binkulatuta jartzen dute. Orduan, kasu honetan Pinteresten inspirazio iturri agortezina bihurtu den sare sozial bada, milaka ideia aurki ditzazkegu DIY proiektuetarako, taula tematikoetan antolatuta, eta dekoraziotik hasi eta errezetaraino Pinterestek interesatzen zaizkigun proiektuak ezagutzeko eta gordetzeko aukera ematen digu. Eta askotan, tutorial osoekin lotzen gaitu. Kasu honetan, Pinteresten erregistroa egin gabe irudiak eta ikus daitezke, baina nahiko koinaz izaten da, segituan ateratzen zaigu lehiotxo bat edo bentanita bat identifikatzeko edo erregistroa egiteko. Beraz, gomendatzen da benetan inspirazioa bilatu nahi baldin baduzu bertan, erregistroa egin, erregistroa egiteko garaian zuek gustokoen gai batzuk aukeratzea eskatuko dizute eta gaia horien arabera berak gomendioak emango dizkizu eta gero nahi izan ezkero, edozein plataformatan bezala, bilatzeko utxune bat izango dugu, edo guk nahi duguna bilatu alizateko, eta horren guk sartzen dizkiogu guk nahi ditugun hitzak, eta horren arabera berak hori bere plataformaan bilatuko du, eta horren arabera material ezberdina ikusi izango dugu, Eta, lehen esan duen zela, edozein gaiateko ideiak topatu itzazkigu hemen, bai interiorismoa, errezetak, diseinuko gauzak, grafismoak, letterina, pixkat denetik topatu itzazkizu hemen, inspirazio bezala oso toki gomendagarria nire ustez. Beste webgunea aipatuta, WikiHow webgune izan daiteke, kasu honetan plataforma oso ezaguna da, urratsez urratseko formatuko tutorialak ditu, tutorialak nik ez nituzke dituko tutorialak, baina egia da, ze gauza egiteko, bai pausoak dauzkazu bertan, kasu batzutan ere irudi grafikoekin, eta baina tutorial bat dana behar bezala esplikatuta, nik ez nioke horri dituko, DIY-ri buruzko artikulu ugari eskaintzen dizkigu, errezak eta eskolanak ere barne, Orduan, hemen ere pixka denetik dauzkagu. Ordenagailuan gauzak nola egin, ze pauso jarri behar diran, errezetak nola egin, eskulan batzuk nola egin, kasu horietan ere, ze material behar ditugun aipatuko dizkigu, hemen inspirazioa bilatzeko ere, erabilizakegu, baina inspirazio bezala nik nahiago dut
Pinterest erabili, bale? Aurreko plataforma, baina bueno, gauzak nola egin eta ideia batzuk ere lortzeko toki hona izan daiteke WikiHow. Artikulu bakoitzak ilustrazioak eta prozesuan zehar gidatuko gaituzten ohiko galderen atal bat dauka, bale? Bueno, lehen esan dizuet. Segun eta zarro geratzen dugun, pausoak agertuko zaizkigu ilustrazio batzuekin kasu gehienetan, ez guztietan, baina bai gehienetan, bale? Hemen nik esango nukena da, plataforma ingelesez nahiko ondo dago, gazteleraz itzulpenak nahiko kasu batzuetan nahiko txarrak dira, baina bueno, ulertzeko modukoak kasu gehienetan badira, bale? Beraz, hori ere kontuan izan. Beste aukeretako bat, Hanfi izan daiteke, bale? Eskulanei eta DIY-ari eskainitako gunea da. Tutorial zehatzak eta hainbat proiektutarako aholku praktikoak eskaintzen dizkigu. Etxeko dekoratzetik hasi eta opari pertsonezetarako. Kasu honetan, nolabait pixkat gehiago mugatzen dira gauza ikusitzazkegun gauzak, bale? Baina nahiko gauza interesgarriak ikusitzazkegu bertan, bale? Kasu etzatzen dena hori pauso esplikatzen dizkigu, gauzak nola egin, bale? Eta denetik dauzkagu. Lehen esan dugun bezala, interiorismo pixkat, brikolajea, eskolanak, dekorazioa, tutorial batzuk ere badaude, bale? Eta kasu honetan, batzuetan argazkiekin, beste batzuetan YouTubeko bideo batzuekin enlazatuta, bale? Pixkat denetik izango zuen bertan, ze material erabiltzen den ere aipatuko digu, eta, bueno, beste kasu askotan bezala, bale? Adibidez, lehen aipatu dugun Pinteresteko plataforma horretan, hor ez dizkigu normalan esplikatuko gauzak nola egiten diren, bale? Inspirazio bezala oso ondo, normalen argazkiak izan gara, hor argazkietan, bueno, prozesu baten pauso batzuk ikusitzazkegu, baina ez dizkizu asko esplikatzen, ez eta deskrizio atal bat izan, normalean ez daude pausoak bertan esplikatuta, eta kasu batzuetan bideoak lotutak izan dituzte, eta bideoietan bai izan daitezkela, nolabait tutorial moduan gauzak esplikatuta, bale? Baina ez dira kasu gehienak izaten bideokoak nire ustez, bale? Naiz eta bideo desente izan. Eta, bueno, Hanfiko aukera hontan, lehen aipatu dugu beste plataforma horretan antzekoa dela esan dezakegu, bale? Ez Pinterest, baizik eta WikiHowen, bale? Kontzeptu aldetik izan zen webgune bezala, horren antza handiagoa dauka. Naiz eta estilo aldiketa oso desberdina da, niri gehiago gustatzen zait Hanfi. WikiHow baino, bale? Baina, bueno, azkenen bakoitzen gustoneroakoa da hori. Bueno, beste aukera bat dekora izan daiteke, baina kasu honetan dekora nahiko helburugarria dauka, bale? Eta dekorazioa eta eskulan proiektuetan espezializatzen da, bale? Eskulanak, bai, baina beti ere dekoraziora zuzendutako proiektuak izaten dira, bale? Aulkiak nola egin, bueno, sarrerako muebleak nola egin, ispilu bateko mueble, bueno, espila nola, pertsonalizatu bat nola egin, horrelako gauza, bale? Beti dekorazioarekin lotutako proiektuak izaten dira. Bueno, kasu honetan, webguneak dena jorratzen duten tutorialak biltzen ditu, altzarien berriztapanetik hasi eta dekorazio pertsonalizatuen sorkuntzaraino. Bale, bueno, pixkat orain komentatzen dizuena, bale? Hor pixkat bakoitzak proiektuak nahi dituen arabera, dekorazioko proiektuak baldin badira, kasu honetan dekora zalantzari gabe, gauzak nola egin eta esplikatzen dizkigu, bale? Inspirazioa baldin bada, Pinterest ere dekorazioaren arloan aukera asko eskaintzen ditu, bale? Inspirazio bezala, baina beste gauzetarako ere bai, Pinteresten kasuan. Baina dekorareko plataformen kasuan, ez bada dekorazioaren turismo inguruko zer, hemen ez duzu topatuko, bale? Eta, beste aukeratako bat izan daiteke,
PS I made this, bale, inglesezko webgunea da, orduan kasu honetan dena inglesez egongo da, lehen aipatu ditugun plataformetan, gaztelerazko materiala dago, Pinteresten kasuan, irudien edo bideoen deskripzio hori, edozein hizkuntzatan egon daiteke, bale, igo duenaren pertsonaren baina, badakizu gaur egun navegatzailetan aukerak izaten ditugula, nolabait testu horiek guk nahi dugun hizkuntzara itzultzeko, bale, beraz, gaur egun naiz eta webgune bat hizkuntza zehatz batzen egon, ez du arazo handia suposatzen, bale, orokorrean. Egia da webgunea segun eta nola sortu duten, kasu batzuetan itzulpen horiek ez dute behar bezala funtzionatzen webgunearen formatuarengatik esan ezagun, bale? Baina, hori ja beste gauza bat da. Horan kasu honetan, azkeneko aukera inglesezko webgunea da, eta azkenen pertsonatek sortutako webgunea da, bere proiektuekin oso pertsona kreatiboa da, bale? Eta bere proiektua bertan igotzen ditu, bale? Tutorialez gain, komunitate aktibo bat badauka, bale? Erabiltzaileak beren sorkuntzak erakustera eta erronketan parte hartzera bultzatzen duena. Ezeinua da proiektu artistikoak eta originalak esploratu nahi baditugu. Bale, eta pixkat denetik esplikatzen dugu. Opariko kaxak nola egin, edalontziak nola pertsonalizatu, inauteretako jantziak nola egin, eta guzti hori pixkat esplikatzen dugu. Bale, zen materiala beltzen dira, prozesuko pausak zeintzuk diren, bale, kasu batzuetan bideoekin, beste batzuetan bakarrik argazkiekin, bale? Segun eta zertarako proiektu oso interesgarriak topatzen zaizkizue webguneetan, bale? Baina kontuan izan, inglesez egongo dela. Hauetaz gain, beste webgune asko topatu zaizkigu DIY munduaren inguruko materialarekin, bale? Adibidez YouTube, bale? YouTubeen tutorial asko dauzkagu eta dana ez da informatikako munduaren inguruan, bale? Baizik eta zuk nahi duzun gaiaren inguruan bideoak dauzkazu YouTubeen, bale? Eta bideo horretan DIY-eko munduko proiektua ere dauzkagu, bale? Edozein gaietako DIY-eko produktuak topatuko dituzue bertan. Eta lehen esan dizuet, Pinteresteko kasuan eta bai beste plataformeteko kasuetan azkenean, kasu askotan YouTubeko bideoak plataforma horietan jarri dituzte zuzenean. Beraz, horietako bideo asko YouTubeen ere topatu itezkizue zuzenean bertan bideo horiek bilatuta. Eta bildurrek ez izan, zuei interesatzen zuen ideia horiek probatzeko. Egia da, lehen hasieran esan dudan bezala, proiektu batzuetarako agian tresna zehatz batzuk behar dituzuela, baina zailtasun ez duenetako proiektu bat dauzkatzue probatzeko eta edozein gaiarekin lotuta. Imaginatu ezakezuen edozein gauzarekin DIY-eko proiektuak daude. Beraz, animo eta saiatu. Labur bilduz, DIY-ko mugimendua, diru aurrezteko eta ingurumena zaintzeko modu praktikoa izateaz gain, trebetasunak garatzeko eta norberaren sormena adierazteko aukera ere bada. Ez dakit oso gazteak baldin bazarete agian ez duzu ezagutzen, baina garai batean bazegoen umentzako programa bat, hartatak, horra bidez, umentzako proiektu asko ateratzen ziren, paperarekin eta kolarekin, eta material oso basikoekin, proiektuak eta sormena lantzeko. Hori izango litzateke gauza berdina, baina kasu honetan hori umentzako proiektuak izaten ziren, baina helduentzako proiektuak ere egin daitezke kontzeptu horrekin. Hasieran desafiatzailea iruditu dakiguen arren, online dauden baliabide ugari ondorioz, edozein proiektu guztiontzat eskuragarri dago. Beraz, hori bilatu zuen gaitasunera, oso trebeak ez bazarete hasiera batean, proiektu horretxagoak bilatu, zuen gaitasun horiek garatzeko, eta
zuen trebetasun horiek hobetzen doazen heinean, proiektuen zeltasuna igo dezakegu gauza zailagoak egiten saiatzeko, vale? Eta lortzeko batez ere. Azkenean, bakoitzaren gain geratzen da proiektuak bukatzea edo ez, vale? Baina, helburua beti proiektuak egiten saiatu eta bukatzea izan beharko litzateke, vale? Mila eskerrik asko gaurkoan gure hitzaldia ikustegatik. Ikusten dudan ez zalantzarik ez diazue planteatu, beraz, hemen utziko dugu, badakizue astero gai berri bat lantzen dugula, kasu honetan DIY-eko mundu horren inguruan hitz egin dugula. Hurrengo astean bideojokuen eta inguruko hitzaldi bat izango da, eta hilabetea bukatzeko pixkat adimen artifizialaren inguruko hitzaldi bat izango dugu. Vale? Mila esker berriz ere, gaurkoan hitzaldia ikustagatik, eta hurrengora arte. Agur!